Maiatzaren lehena ate joka dugun honetan, Euskal Herriko sindikalismo feministari erreparatu nahi izan diogu. Azken urteotan, feminismoak mundua eta Euskal Herria bera astindu du. Greba feministak, askotariko borrokak, zaintza ikusarazi eta erdigunean jartzea, guztiok astindu gaitu feminismoak eta baita langile borroka eta sindikalismoa bera ere. Horretan sakondu nahi dugu, eta horretarako gure artean dugu Maili Isasi. Egunon, Maili? Lab sindikatuko idazkari feminista. Lehenik eta behin galdetu nahi nizun, Labek argitaratu berri duen liburuaz, izena duen oro bere izanaren jabe liburua aurkeztu duzue, Laben genealogia feminista jaso duzue 2025ko otsailean aurkeztutako lan honetan. Bertan, hala aipatzen duzue, sindikalismo feminista gortina zabaltzea da, alfombra altxatzea da, argia piztea da. Erosotasunak eta erraztasunak atzean utzi eta ikastea da. Zer da zuretzat sindikalismo feminista, Maili? Guk askotan esan izan dugu sindikalismo feminista badela pixkat praktikatik eraikitzen ari garen kontzeptu bat. Eta, gaur egun eraikitzen ari garen horretan agian ez dago definizio ertsi bat, mugimenduan dagoen zerbait delako, baina igual ere ez aigula interesatzen definizio ertsi bat egotea, ez? Bada nolabait gaur egun arte egin dugun ibilbideari impugnazio ariketa bat egitea, ez? Ikuspegi feministatik, baina bada ere nolabait, galdera berriak eta esperientzia berriak etengabe, ez, probatzea eta eraikitzea, eta pixka bat, horrelako definizio zabal bat esango nuke badela niretzako. Hala ere, nik uste dut horrek ez duela esan nahi existitzen ez den zerbait dela, ez? Osea, gaur egun baden zerbait da sindikalismo feminista eta ikusten ari gara, ez? Nola sindikatuetan ere bai, ez? Parte hartze politikoan azkenengo urteetan emakumeek salto handi bat, ez? Eman dutela edo eman dugula, baina ez dela bakarrik parte hartze politikoaren inguruan hitz egitea, hau da, ez da espazioak feminizatzen ari direla, baizik eta feministatze prozesu horretan, ez, nolabait, aldaketa sakonak egiten ari direla, ez, ikusten ari gara, eta aldaketa sakonak nolabait ekarri behar dituela, ez, sindikalismo feministak, bai paradigma aldaketa oso bat, ez, egiten ditugun proposamen politikoetan, sujetuaren ezaugarritzean ere bai, ez, eta nolabait sindikalismo feminista izan behar duela zerbait eraldaketa hori egiteko prestutasun bat erakusten duena. Ze igual gehiegi definitzen baldin badugu, ez, edo sindikalismo feminista hau da eraman gaitzake nolabait, igual aipatzen genuen, ez, erosotasun horretara egin dugu ibilbide bat, ez, eta hau da. Eta interesatzen zaigun ikuste dut gehiago hori, ez, galdera berriak, inkomodidadeak eta mugimendua sortuko duen nolabait zerbait izatea. Bai, beti ere hori, ez, emakumeen beharrak ez erdigunean jarriko dituen sindikalismo bat izan da, bai. Badena, zerbait itxia ez dena, mugimenduan dagoena, deserosotasunetik izango duena, hori guztia da zuretzat, sindikalismo feminista. Bestetik aipatzen duzu memoria kolektiboaren ariketa praktiko bat ere izan dela, genealogia bat egiten duzuelako, nolako izan da sortze prozesu hori? Polita, gogorra ere momentu batzutan, nik uste dut hori, sindikalismo feministaren inguruan hitz egiten dugunean, ezinbestean aitortza egin behar diogula alde batetik, ez, mugimendu feministari, mugimendu feministari esker sortu da, ez, impugnazioarik eta hori edo pizkat sindikalismo, beste sindikalismo, ez, eredu bat egitearen beharra, horrek mugitu, eta beste alde batetik
sindikatuan edo sindikatuetan ere bai, ez, urte luzetan egondako, ez, emakumeek egindako ibilbideari, hori, ibilbide luze bat izan da, ez, genealogiaren ariketa egin genuen, pixkat sindikatuaren 50. Urte mugan ikusten genuelako, ez, ibilbide horri ikusgarritasun bat eman behar zitzaiola, eta nolabait genealogia bat egitea bada bere horretan, sistema kapitalista, cis heteropatriarkal batean memoria ariketa bat egitea, genealogia feminista batetatik bada resistentzia ariketa bat bere horretan, bada realidade batzuk ikusezin bilakatu nahi diren, realidade batzuk gaur egungoak eta orain artekoak, ikusaraztea, eta gainera, guk nahi izan dugu ere modu, posibilbidea izan den moduan, modu kolektibo batean ere bai egin, ez izan guk, esan nahi dut, kasu honetan, idazkaritza feministatik egiten dugun relato bat bakarrik, baizik eta, jasotzea, prozesu horretan parte hartu izan duten kideen ahotsa, esperientziak, eta izan da pixka bat, bide hori gogoratzea lehen pertsonan, baina kolektiboan, eta bai, nik uste dut, badela metafora bat ere bai, genealogia berarena, laben sindikalgintza feministaren genealogia berarena, eta esango nuke ere bai, hemendik aurrera egin nahi dugun bidearena. Bidea aipatu duzu bai egindakoa edo egiteko daukagun hori, eta egin den bide horretan galdetu nahi nizun, ia zein mugarri nabarmenduko zenituzkete, kanpora begira, baina baita barrura begira ere mugarriak badaude. Bai, zaila da, galdera erabakitzeagatik, eta gero, kanpora eta barrura begirako mugarriak ere desberdintzea pixkat, nahaztu egiten dira, baina bai, glosario genealogian jaso nahi izan dugu, 50 urtetako ibilbidea, eta nik uste dut mugarri garrantzitsu bat aipatzen duguna bertan ere badela, kasi duela 30 urte sortu zen emakume idazkaritza bera, urrats ezinbesteko bezala, esango nuke, baina ez bakarrik idazkaritza bera sortu izana, nik uste dut hori oso prozesu ausarta eta nolabait eraginkorra ere bai izan zela, baizik eta sorreratik egindako ibilbidea emakume idazkaritza bezala sortu zen, baina gero ibilbide horretan, trantsizio bat planteatu zen ere bai emakume idazkaritza izatetik idazkaritza feminista izatera, eta horrek, pizkat uste dut erakusten duela sindikatuan ere bai paradigma aldaketa hori nola eman den, ez dela bakarrik, emakumeen parte hartzeaz edo emakumeen beharraz hitz egitea, baizik eta ikuspegi feminista hori gure gain hartzeak ekartzen duela, ikuspegi transversal bat, izan behar dela, eta zehar lerrotasunez, nolabait landu behar dela, eta uste dut izan dela nolabait sindikatuak egindako bidearen erakusgarri edo. Esango nuke beste mugarri garrantzitsu bat ere izan direla greba feministak. Bai, nik sindikatuan bizi izan dudan greba feminista bakarra izan da, greba feminista orokorra, 2023ko azarokoa, eta uste dut, esaten dugunean, praktikatik eraikitzen ari garen zerbait dela horrelako borroka proposamen, eta mugarri edo hito historiko deitu aldiegun,
mugarriak badirela, pues nolabait aurreratzeko asko balio diguten momentuak. Igual, bizitzen ari garenean ere, kasi igual kontziente ez garen aldaketa batzuk, planteatzen dituztela, baina nik uste dut, pues sindikatuan egiten den apustua edo egiten den irakurketa ere bai, bereziki azkenengo greba feminista orokorretik bada, ez dadila izan zerbait anekdotikoa, dakarrela, ez dela greba feminista bakarrik, baizik eta askotan errepikatu genuen ere bere garaian, prozesu bat badela, eta nolabait, ekartzen dituela, galdera berriak, greba beraren kontzeptualizazioaren inguruan, gatazkak eta eztabaida berriak ere bai, baina pues nolabait hori kontzeptualizazio berri bat konfliktoaren aberarena, pues hori lana kapitala, konflikto horretatik bizitza kapitala konfliktora pasatzen garenean, eta zer den lana eta kapitalak zer erasotzen duen nolabait, bizitza bera dela, eta pues bertatik eraikitzea proposamen oso bat borroka egun baterako, baina hortik haratago ere bai, borroka egiteko modu batetarako esango nuke, hori badela mugarri handi bat. Eta gero igual ez da beste mugarri konkretu bat, baina esango nuke ere bai, pues sektore feminizatuetan ere bai, egindako ibilbide osoa nolabait presentzia hartze, agentzia hartze eta lehenengo planoak okupatzeko saiakera handiak egin izan dira, uste dut lotuta doazela ere bai aurreko mugarriekin, baina sektore askotan eta bereziki zaintza sektorean, etxeko langileen saiarekin, eta soziokomunitarioaren sektore guztia antolatzearekin, eta hori guztia agenda sindikalaren lehenengo lerroan kokatzea uste dut ezinbestekoa izan dela, gaur egun gauden momentura iristeko, bai. Mugarri eta beste antolaketa feministarena azpimarratu duzu. Mugarri horietara iristeko izango ziren seguru asko indargune nagusi batzuk eta baita oztopo edo ahulgune batzuk ere. Horiek aipatzekotan zein bai bide horretan? Hemen aipatuko nituzke hori badaudela oztopo asko, esango nuke batzuk igual esplizituagoak direla eta beste batzuk igual implizituagoak, batzuk igual kanpo mehatxu, edo kanpo resistentziak direla gehiago hitz egin dezakegu, patronalaren utzikeri interesatuaren inguruan, eta nola pues oraindik ere ikusten dugu, sektore feminizatuetako borroka zikloaren inguruan, hitz egiten dugunean, pues greba ziklo eta mobilizazio zikloan eguneko oso handi bat, bai izan dela sektore feminizatuetako aldarrikapenak eta, baina bada ere bai patronalak nolabait atea ixten diolako eta ez diolako, garrantzia bera ematen sektore feminizatuetan egiten diren aldarrikapenei edo beste sektore batzuetan planteatu daitezkeen, borroka molde antzekoetan planteatu daitezkeen aldarrikapenei, orduan, pues incluso esertzeko, esertzera ez iristea, edo ez aitortzea, azkenean da sujetua beraren aitortza falta horretatik, pues hori da igual resistentzia esplizitu eta etengabeko bat hor dagoena eta hor egongo dena sistemaren logikak berak, reproduzitzea beharrezkoa daukalako,
baina gero eta ere bai igual, bueno, pues gogorrenak igual ere diren resistentziak esango nuke ere badirela, bueno, igual implizituagoak direnak edo barne mailakoak ere bai ez direnak. Esango nuke ez, bueno, pues urrats handi bat eman dela ere bai, orokorrean Euskal Herrian uste dut horrelako espazio askotan, ez? Eman direla apustu handiak prozesu feministak bultzatzeko eta bereziki kide feministen arteko aliantzetatik, bueno, pues bai eraiki dela como trakzionatzeko gaitasun bat, baina bueno, pues gure barnean ere bai, ez, resistentzia asko aurkitu ditugula eta prozesu feministak abiatu izanak ez du esan nahi, ez, evidentemente eraldaketa osoak eman direnik eta de hecho, bueno, pues pizkat igual zaiena edo gogorrena bada, ez, ikustea, bueno, pues nolabait eraldaketa hori ematen ari zarenean erosotasun batzuk edo, ez? Ba, pizkat como politikoki zuzena den horretan ere bai, ez? Geratzeko arrisku hori eta, bueno, realitate bat badena, ez? Ematen dela eta, bueno, pues ez duzula lortzen edo horrek adierazten duela nolabait, pues eraldaketa bera emateko resistentzia bat dagoela, ez? Orduan, bueno, ba, esango nuke hori badela prozesuaren parte, baina era berean ere bai resistentziarek zaienak igual ari garelako, ez, bueno, eraldaketa, osea, kultura, antolaketa kulturaren eraldaketa oso bat, ez? Guk esaten dugunean, ez, horrelako prozesuak abiatu nahi ditugula da, dena aldatu nahi dugulako, ez? Eta, bueno, pues, balio sistema bat oso esarria dagoenean, ez? Kultura patriarkalarena eta bar, bueno, ba, oso zaila dela identifikatzen joatea, ez? Ba, ze eraldaketa eta batez ere hori, pues, ze estrategia diren eraginkorrenak eta azkenean hori ba, resistentziak ikustea eta identifikatzea beti da, bueno, pues, zaila, bai,